Kaixo eta ongi etorri beste egun berri batera. Gaur ekainaren 28a, asteazkena, bi elkarrizketa berri izanen ditugu. Batetik Mar Badal eta Ana Ibañez, kanpoko bulegoko kolektiboaren kideak, eta haiek landarte edizio berria aurkeztuko digute, eta bestetik Patxoteieria, kortxoaren dilema antzeslana aurkeztera datorrena. Baina lehenengo goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1919an, Bersailesko ituna sinatu zen Lehen Mundu Gerra amaituz. Urte batzuk geroago, 1931an, Espainiako Bigarren Errepublikan, PSOEk irabazi zituen lehen hauteskunde orokorrak izan ziren. Egun berean, baina 1979an, Stonewalleko gertaerak izan ziren eta horren omenez ospatzen da urtero mundu osoan gai harrotasunaren eguna. Eta bukatzeko 2003an Bartzelonan Harley Davidson Open Road Tour izan zen, marka horren 100 urteak ospatuz eta 15.000 moto baino gehiago bildu ziren Montjuiten. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroak sexu delituen biktima diren adingabeak babesteko gune seguru eta egokitu bat irekiko du. Nafarroko gobernuak mugikortasun jasangarria, osasungarria eta belaunaldien artekoa sustatzen du herriberan. Nafarroko lehendakariak Nafarroko gimnastika erritmikoa nabarmendu du berdintasunean eta integrazioan erreferente gisa. Ukrainiako gatazkatik desplazatutako 358 personak dagoeneko 400 euroko laguntzak eskatu dituzte. Euskal Pilota Jokoak Nafarroko kultur ondare pilota kultur ondare gisa ezagutzeko topaketa Barakaldoko Nafarretxean, Ollo Kontseilariarek zentroaren lana azpimarratu du. Iruña udara iritsi da energia komunitateak 4 auzotara edatuta energia kontsumo iraunkorra eta hurbilekoa lortzeko. Iruñeko udala aurten 5 musika talde gazteren ensegoak finantzatzen ari da. Desgaitasuna eta gaixotasun arraroi ikusgarritasuna emateko asmoz, Kaminuz Euskal Herria itzulia egiten ari da giharretako distrofia duten 2 lagun gurpila aulki elektrikoan. Herrietako batzordekin eta Baztandarren Biltzarra elkartearekin bildu da Baztango udala eta besta garbi euskaraz eta segurizateko baliabideak eskaini dizkie. Ikus dezagun ea gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, federazioak aitortu du orain Osasuna biktima dela, eta Javier Tebasi egotzi dio erantzunkizuna. Federazioaren jarduera ildoa eta Nafarrako ehorzketa lehorrarena berdinak direla esan du, eta klubarekin lotura duten pertsonei ligak 2015an UEFAri jarritako salaketa nahi alboratzea leporatu die. Frankanalek Osasuna salbatu ondoren zigortu nahi dituela esan du. Bi berri txikietan mugikortasun mugatuko txartela errespetatu gabe aparkatzeagatik izandako beste kasu bat salatu dute. Eta alboan, HMren greba 200 egunera iritsi da. Argazki nagusian, Jesa, ure reserba handitzen da. Jesa 148tik 165 igaro da. Azken euriteek eta ureztatzeko urreskasi txikiagoak nabarmen hobetu dute urtegien itxura ekainean. Eskuineko berrietan, politikan, Otegik barkamena eskatu du EAJak PP eta Voxekin lotzen zuen bideoagatik. Bestetik, Txibitek adierazi du denbora ez dela baldintzatzailea akordioak lortzeko. Eta ekonomian, Nafarroak 145ko beherapena mantenduko du autobus bonuan. Bukatzeko, Eskupilotan, Sanferminetako torneoak Labriteko armailetara eramango du festa. Binakako partidetarako sarrerak ia agortuta daude. Diario de Navarran titularrean, Nafarrek eguneroko aurrezkiak erabiltzen jarraitzen dute eta banku kredituek bera egiten dute. Finantza erakundeak ez daude arriskuak hartzeko prest. Argazki nagusian, Uztailaren 5ko Sanferminetako nobiadarako pintxa ganadutegi Lodosarreko aleak. Tituloan, korrikalariek nabaritzen dute jaia.
Atzo iritsi ziren Pintxa del 5 eta Alkapea Carmen Lorenzoko zekorrak hilaren 6ko burtziketarako. Beko albistean, RFF-ek dio osasuna babesten duela eta orain ez dela salaketarik jarri UEFAren aurrean. Eskuineko albistetan, drogengatik duela urtebeteko 400 isun iraungi dira Iruñean. Bean, etaren biktima nafarrak bakarrik sentitzen dira eta memoria eskatzen dute. Eta bukatzeko, suizidioak zifra errekorretara iristen dira eta hazi egiten dira nerabeen artean. Gara titular nagusian, olatu erreakzionarioaren aurrean LGTBI eskubideak defendatzeko deialdia. Arrotasunaren eguna dela eta LGTBI taldeek azken urteetako lege aurrerapenak baliotsi dituzte eta eskuindarren gorakaraden aurrean erantzuteko deia egin dute. Argazki nagusian, baso tropikalen suntxiketa areagotu eginda. 4,1 milioi hektarea oian desagertu ziren iaz munduan, hau da, 5 egundoera futbol zelai baten tamainako galera gertatu zen. Lukasenkok Guarnel taldeko liderra hartu du asteburuan abiarazitako motit armatua konpontzeko Moskurekin lortutako akordioari jarraiki. Ezkerreko bi albistetan, batetik EAJak eta PSek ituna errepikatuko dute Araban, baina gehiengo absoluturik gabe. Eta bestetik, Espainiako estatuan kartzelan emandako denbora Europako batez bestekoaren bikoitza da. Berrian, argazki nagusian, errepideak itxita, turra pasatu arte. Uztailaren 1-tik 5 lasterketak Euskal Herrian igaroko dituen bideetan, ezingo da trafikoa ibili 4 eta 48 ordu arteko epean, tokiaren arabera. Argazkian, Mikel Landa txirrindularia, Bostonenen artean egotea helburu errealista dela dio, eta podiumea igotzea berriz ametsa. Alboko titularrean, oian primarioen suntxiketa handitu egin zen 2022an ere. Beko albistetan, EAJak eta PSek Arabako Foru Gobernu osatzeko akordioa aurkeztu dute. Ekonomian, garraio publikoko deskontuei urte bukaerar arte eutsiko diote goaldean. Eta bukatzeko, Errusiako agintariek artxibatu egin dute Warner mertzenario taldeko kideen aurkako auzibidea. Euskal Herria irratian, berri nagusian, euskal musikariak Nafarroako ikastetxetara eramateko programa bertan bera utzi du Hezkuntza Departamentuak. Euskara tala desegiten ari direla eta D ereduko ikastetxeak babesik gabe uzten ari direla kritikatu du LAB sindikatuak. Eleaniztasun zerbitzu buru Ignacio Katalanek menpeko langileak txikitu egiten dituela salatu du. Bestetik, Xabier Alkuaz Tafaiako alkateak dio Iruña eta Herribera arteko konexio puntu bihurtu nahi dutela. Bukatzeko, Nafarroako parlamentuak bat egin du LGTBIQ+ arrotasunaren nazioarteko egunarekin. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur eguna moteletik hasiarren, orduek aurrera egin ahala hodei geruza saretu eta ostarteak zabalduko dira, bereziki hegoaldean. Bertan eguerdirako eguzkitsu geratuko da, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin. Kantauri isurialdean berriz, gehiago kostatuko zaio altxatzea. Bizkaian zertzobait argituko du, baina ekialdean hodeiak trinko samarrak izango dira eta baliteke noizean behin euri larngarra egitea. Iparraldeko haizea barnealdean apur bat bizituko da arratsaldean. Ostarteak zabaltzen diren tokietan temperatura zertzobait igoko da eta 25 gradu harrapatuko du. Nafarroa erdi eta hegopartean muga hori gaindituko du. Osteguna moteletik hasiko dugu eta ipar partean euri txikia egingo du goizean. Arratsaldean berriz, ezegonkortasuna areagotu egingo da eta euria zaparrada moduan egingo du. Gainera, zaparradak nonahi botako ditu. Egunaren amaieran, trumoiak joko duenik ezin dugu baztertu, bereziki Nafarroa ekialdean eta Piriniotan. Ipar-mendebaldeko haizea indartu egingo da eta eguneko temperaturak behera egingo du. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara. Oraingoan Mark Badal eta Ane Ibañez gurekin ditugu, kanpoko bulegoko kideak direnak,
Eta oraingoan Landarte, kultura garaikidearen eta landartasunaren 7. edizioaren aurkezpena, astelehen honetan aurkeztu zuten Nafarroako Museo Nagusian, eta horren inguruan hitz egitera etorri dira. Ongi etorri eta arratsalde on bioi. Bai, berdin. Beno, zer da Landarte? Bueno, Landarte Nafar Gobernuko kultura saileko egitasmo bat da, eta esan duzun bezala aurten bere 7. edizioa du. Eta nolabait esateko, landa eremuko herri txikiei luzatzen diogun konbidapen bat da, 3 hilabetez sortzaile batekin lanean aritzeko. Pixkat hori izango zen laburbilduz zer den Landarte. Gero igual zehazteko aukera edukiko du. Eta zeintzuk dira Landarteren helburu nagusiak edo? Alde batetik esango genuke garaikideko sormena birlokalizatzeko ahalegin bat, ez? Ohikoak dian tokietatik kanpo, hau da hiritatik kanpo, ez? Ateatzeko ahalegin bat, ez? Eta era berean eta honekin loturik sorkuntza sektore hori profesionalizatzeko ahalegin bat, ez? Eta bestalde esango genuke parte hartzailea den sorkuntza bat ensaiatzeko aukera bat, ez? Hau da, publikoa edo ikuslearen figura hori ez gainditzeko saiakera bat. Eta zentzu horretan, helburu nagusia herrietan dagoeneko ematen den parte hartzea eta elkarlan hori sakontzea litzateke guretzat. Eta nortzuk osatzen duzue taldea? Bueno, egia esan 6 lagun osatzen dugu, eta hor adibidez ditugu kulturako 2 saileko langileak, ez? Daukagu alde batetik kultur ekimena, eta beste saila da museoko saila, ez? Eta hor daukagu adibidez kultur ekimenan barruan Lorenzo García Etxegoien, dela sail horren zuzendaria, Estefania Munarriz, dela sail horren ataleko burua, gero Celia Martin Larunbe museoko ataleko burua, eta Mikel Ozkoidi ondare etnologiko eta inmaterialeko bulegoko burua. Gero hortaz gain, ditugu komunikazio talde bat dago, kasu honetan 9 kartas komunikazion, Andres García de la Ribakin, eta gero daukagu dokumentazioko arduradun bat, kasu honetan Aitor Ortide Felipe. Hoi izango zen pizka gutxi gora bera, eta bueno, Mark eta biok. Eta zurek, ez? Bai, hori koordinazioko talde hortan, eta ere bitartekaritzako lanak egiten programa honetarako. Pizkatu izango zen. Eta aurreko ediziotan talde berdina zineten edo aldatu duzue? Azkeneko 4 urte hauetan talde berdina izan da, aldatu dena izan da dokumentazioko taldea, ez? 2 urtez aritu ginen adibidez en buen sitiorekin eta aurten aldatu egin dugu. Baina bestela beste guztiak bertan jarraitu dugu 4 urtetan. Eta zuek zarete kanpoko bulegokoaren, kide bakarrak, ez? Baina zer da kanpoko bulegoa? Bai, sortu genuen duela 7 urte, kolektiboa, pixkat, kultur arloko tresna batzuen bitartez, gure gaur egungo errealitateari ezakit, erantzun batzuk emateko. Osea, gu mendian bizi gara eta gure ohiko lanean baita etxaldean, baita kanpoan, beti ibiltzen gara, edo saiatzen gara hausnartu nola, zeinek diren lurralde horien baldintzak edo, zerk baldintzatzen gaitu horrelako lekuetan. Eta kanpoko bulegoak balio digu erantzun batzuk saiatzeko
kultur sormenaren bitartez, no? Eta batzutan egiten ditugu gure proiektu propioak, baita egiten dugu formakuntza, no? Uharte Zentroko masterrean parte hartzen dugu, bi ikasgaietan, landarte kasuan, bitartak eritza lan hori, noizbait egin dugu, igual, no? Lan kuratoriala, komisaritza eta hori, erakusketa batzutan, baina, hori, bai, kasu honetan landarte da gure gaur egungo lan potoloena, ia urte osoa ibiltzen gara honekin, eta kolektibo bezale landartek eskatzen digu aukera oso handia gauza asko ikasteko, ez bakarrik arlo, ez dakit, sormen arloan, baizik eta baita herrietan, gu ibiltzen gara herriz herri eta asko ikasten dugu beti. Eta zerk animatu zintuzten landarteren parte izatera? Egia esan, orain dela 4 urte programa honetaz arduratzen zen lantaldea aldatu egin zen, eta nolabait buelta bat eman nahi zioten, ez? Ordura arte egina zen planteamenduari, ez? Orduan horregatik deitu ziguten guri, programa pixkat birpentsatzeko, ez? Eta hortan aritu gea orain arte. Eta aurten Nafarroako 5 herrietan, ez? Egonen zarete, zeintzuk izanen dira herri horiek? Bai, aurten izanen gira Jaurrietan, hor, Pirineotik azteko, gero hor gertu Urraul Goiti, segurazki jende haunitz ez dugu ezagutzen, edo ez da errez kokatuko mapan, baina hor Prepirinoan dago. Da, Nafarroko baiara... Ez ezaguna agian. Bai, ez ezagunena, eta, jende gutxi bizi da, eta... Gero baita izanen gira Gabarderal herrian, hau Sangotzako kontzejo bat da, no? Eta da Iesa urtegitik ateratzen den bardeen kanalen inguruan sortu ziren pueblos de colonización bat, no? Orduan, herri berri bat da, Gabarderalek dauka 60 urte, 62 urte herriak, eta horrek ematen dizkio berezitasun berezi dexente, no? Eta gero egonen gira baita Amezkoak, Baiagan, herri guztietan, eta bukatzeko Berbintzanan, Argan ibaian ondoan. Eta zergatik egin zenuten herri hoien aukeraketa? Normalean gertatzen zaiguna da, urte hasieran eskatzen diegu landa garapeneko agentziei pixkat proposatzea zeintzuk izan zitezken parte hartzeko herria proposenak, no? Eta normalean bilatzen duguna da elkarlana nolabait abiatuta dituzten herri horiek, ez? Herri horiek bilatzen ditugu. Berez oso zaila delako parte hartzean oinarrituta dagoen prozesu bat abiatzea, nun hori egitura hoi, ez dakit, muskulo hoi landu gabe dagoen, ez? Orduan, hori eskatzen diegu, beraie proposatzen dituzte, guk denon artean aukeratu egiten ditugu, eta hortik aurrea abiatzen ditugu pizkat prozesuak eta lanak. Eta zer eginen da herri bakoitzean? Hori da, hain zuzen ere, momentu honetan erantzunik ez duen galdera bat, ez? Zergatik, prozesuak oraintxe bertan hasten ari dielako, eta herriek eta sortzaien arteko elkartze edo topaketa horretatik ateako delako galdera horren erantzuna, ez? Hori
hori da, horrela funtzionatzen du, bai, egitasmo honek egiten duen proposamena, ez? Bai. Beraz, herri bakoitzean artista edo sortzaile bat egonen da. Hoi da. Artista bana herri bakoitzeko eta lan prozesu bat herri bakoitzeko ere. Bai. Eta artista hoien aukeraketa ere zuek egin duzue. Bai, normalean egiten duguna da marketa biok bi bidai egiten ditugu. Gure, gure, nola esango genuke, egiten dugu, observazio bat, nola esan, esplorazio bat, esplorazioa da hitza ez. Eta bi bidai horietan hartzen ditugu oharrak, ez? Saiatzen geha alik eta ikuspuntu ezberdin gehien jasotzen, ez? Jakiteko nora iritsi gehan, nola funtzionatzen duen toki hoi, nortzuk bizi dian, horrei deitzen diogu lekua irakurtzea, ez? Guretzat tokia ez da bakarrik eskena toki bat, baizik eta dimensio guzti horiek jasotzen dituen toki bat, ez? Eta orduan, ohar horien bitartez, luzatzen dieguna gure kideei, ez, lankidei, horrekin abiatzen deu, hori, ez, pentsatze hori, ez, nor aukeratu dezakegun, o nor konbidatu dezakegun, ez? Eta baita ere gure kasuan, ez dakit, Uharte Arte Garaikideko zentruko laguntza normalean izaten deu, ez, hori aukeraketa hori egiteko. Eta jakin dezakegu zeintzuk izango diren artista horiek? Bai, aurten Jaurrietan Oier Zúñiga egongo da, bera aritzen da baita arte grafikoetan, baita antzerki lanan eta hori, estenikaz eta hori. Gero Urraul Goitin izanen da Victor Masfarré, berez bere Menorkako Kataluniako artista bat da, baina duela urte batzuk Etxalarko etxalde batean bizi da, eta bere normalean aritzen da baita alde batetik, fotografia eta eskultura, normalean, baina, denetarik egiten du. Gero Gabardelarera joanen da Andrea Muniain, bera arkitektura ikasi zuen, baina, artista visual bat da, eta izanen da. Gero Amezkoa Baiaran Aizpea de Hatxa, artista eta zinegilea, eta Berbintzanan Itxaso Jimenez, bera, artista da, baina baita oso interesatuta dago artesanian eta, ofizioak eta hori. Eta zenbat? Barkatu, zer? Landarteko webgunean artisten bio labur bat eskuragarri dago. Bale. Eta zenbat iraunen du prozesu hori, edo hori ere ez dakizu oraindik? Bueno, normalean hori, aipatu dizudan bezala, urte hasieran hasten gera, eta normalean administratiboki behintzat urrian hasieran itxi behar ditugu prozesuak. Horrek ez du esan nahi hor bukatzen dienik. Denetik izan deu, adibidez, iaz urrozen hasitako prozesua aurten itxi da, itxi edo esate bateako, aurkeztu edo dena delakoa, eta hori ekainean izan da, aurtengo ekainean izan da. Orduan esango genuke administratiboki izten ditugula urrian hasieran, baina horrek ez du esan nahi, hor gelditzen dienik, ez? Baizik eta beste modu batea jarraitzen dutela, ez? Pizkat hori da. Eta badago bat, esaldi bat, esan zenutena dela, sorkuntza egiteko modua zer den bezain garrantzitsua dela. Zer esan nahi du honek? Esaldi honen bidez, prozesuaren garrantzia azpimarratu nahi dugu, ez? Hau da,
lehen esaten nizuna, sortzailea eta herriaren arteko topaketa horrek eman dezaken guztia interesatzen zaigun. Hori baita gure ustez herrietan utzi dezakegun aztarna, ez dakit nola esan, ez? Hor, benetan hori da interesatzen zaiguna, ez? Bai, ez? Hor jartzen dugu pisua, ez? Hori, lan hildo horietan eta bideak ensaiatu eta ikusi nora eramaten gaituzten eta hortan, ez? Horrek ne ustez potentzia handia dauka eta herrietarako ere. Bai. Ezakit, Marki. Bai, denetarik eduki dugu, baina guretzat kasu batzutan oso ongi joan da proiektua eta guretzat hau izan da prozesuagatik, erran nahi dut, igual gero nora iristen diren, nola materializatzen diren prozesu horiek eta hori, bueno, pues igual, bakoitzak ikusiko duea gehiago edo gutxiago interesatzen zaion, baina guretzat ez dakit nola erran, arrakasta prozesuan datza, orduan, eta kasu batzutan bai, pues batean ez dakit, pues espero ez genitun bideak ireki dira, edo ez dakit, zerbaitek eraman zaitu beste ez dakit nora, eta hau, osea, prozesua beratxak interesatzen zaizkigu, gero, hasteko momentuan dena dira zalantzak, eta ez dakizu sekulan nola joanen den, eta eragile desente daude, eta ez dakizu ezin dugu ez dakit nola erran. Aurre ikusi, ez? Ze gertatuko den. Ez daude formula magikaik eta ezer, no? Ez, askotan galdetzen digute, baina gu, ze gertatuko da, ez egin behar deu, zuen esku dago, zuek erabakitzen duzue, bai epeak, bai moduak, bai zein galderei erantzun, dena, zuen esku dago, ez? Eta batzutan bai nabaritzen dugu, ez? Hori, ez jakintasun horren aurrean ansiedade puntu handi bat, eta gainera da ansiedade bat konpartitzen deula denok, bai sortzaileek, ze sortzaileek normalean nahiko urduri hurbiltzen dira herrietara, gu eta noski herriak berak, ez? Hor, bai, ansiedade hori, egiten dugu horrekin alduguna, baina bai, ansiedade puntu bat badu. Eta programa hau edo proiektu handi hau aurrera eramateko laguntzak jasotzen dituzu, ez? Imaginatzen dut. Bueno, diru laguntzak diozu? Bai. Kasu honetan, egia esan kultura saileko presupueston barruan dago. Beraien programa propio bada, osea, beraien programa bada. Eta orduan, alde batetik jendea jartzen dute lanean, programa hau aurrea ateatzeko, eta baita ere aurrekontu bat. Bai, diru horrekin egiten da lan hori, presupuesto publikoekin. Eta programa hau grabatuko duzue? Hau da, guk ikusteko, ikusi halko dugu? Bitu, normalean horretarako ditugu bai komunikazioko eta bai dokumentazioko taldeak, ez? Hortan aritzen dira, ez? Hori, saiatzen pixkat iruditan jasotzen gertatu dena herrietan, ez? Hoi ez da bate erresa, ze justun esaten aipatzen ari gehan guzti hori jasotzeko iruditan, ez dakit, gauza asko gertatzen dira iruditan jasotzeko zaiak dienak, ez? Hori, batean galderak egiten hasten barin bazira, ez? Nola jasotzen duzu hori iruditan, ez? Horregatik, pixkat dokumentazioa eta proposamen hau ez di joazte oso lotuik, pizkat hor tensio batzuk ematen dira, ez, hortan. Baina bai, saiatzen gira jasotzen, iruditan,
batez ere testuetan, bueno, hor jasoketa, bai. Bai, baina egia da, Bai. beti, ez dakit, no? Lana bideratzen da herrira, osea, barnerat, ez hainbeste bai kanpora, bai noski kontutan hartzen dugu, kanpoko puntu hori, baina beti azpimarratzen dugu barneko lana, ordean, bueno, noski baietz zaindu behar dugu, komunikazioa eta, no, pues, zabalkuntza hori, baina egia da, momentua haunitzetan beti ezakit nola, no? Como herriari ematen diogu garrantzia eta barneko komunikazioa ere lan asko eskatzen du eta beraiei ere eskatzen diegu islatzeko nahi dutena, ze beraien esku dago ere dokumentazio modu baten, ez? Beraiek eta sortzaileek erabakitzen dute, batzutan erabaki izan dute gauza batzuk isilpean, no ezagik nola esan, ate itxitan egitea, ez? Eta hori ere beraien esku dago, ze batzutan garrantzia, osea, importantea da, bueno, ez dakit, gardentasun hori ez eukitzea denbora guztin, ez? Gauza batzuk, adibidez, bai, isilpean egitekoak dira, bueno, bai. Eta horrek ahalbideratzen ditu, ez? Isilpetasun hori, ez? Eta batzutan beharrezkoa da, adibidez, oraintxe bertan sortzaileek iritsi dira herrietara, no? Hasten ari dira lehenbiziko fase, no? Eta haiek orain ulertu behar dute nora iritsi diren eta ikusi behar dute hori, eta entzun, eta ibili, eta hori, no? Eta gero ja hortik aterako da proposamena eta proiektua garatuko da, eta bueno, oraintxe bertan fase honetan gure ustez oso garrantzitsua da, ez dakit, no? Kontuz ibili dokumentazioarekin edo komunikazioarekin, no? Orain momentu nahiko intimo batean daude, eta orduan, iristen balin bazera kamera batekin edo ez dakit zerekin, horrek ez du funtzionatuko, no? Orduan, badira lan asko eta garrantzitsuak direnak, bai, intimidadean gertatu behar direnak, no? Eta, bueno, honekin lan egin behar dugu guk, Antola talde koordinatzailetik, gero bizibilizatzeko gertatzen direnak gauzak. Bai, hori da, aipatzen genuen tensio hori, ez? Hori, dokumentazio batek sartu dezaken distorsio hori, ez? Sortu dezaken distorsio hori, eta hori, prozesuak, bai, babesteko edo ezagin nola esan, gogo hori ere, ez? Eta nola izan zen pasaden edizioa, konta iguztue anekdotaren bat? Joan den urtekoa, bueno, denetarik euki dugu, bueno, igual azpimarratzeko urrutzekoa. Bai, igual, bai. Ibazuk aipatizazu, igual. Iaz egon ginen 6 herritan eta batzen urroz, eta urrotzen gertatu zena, bueno, asko baloratzen dugu, eta da, bueno, sortu zen talde bat, batzutan herrian sortzen da talde bat, batzutan sortzaileak egiten du, ez dakit, no? Banako lana, edo talde txikiko ezberdinak eta denon artean osatzen dute zerbait, baina urrotzen sortu zen talde bat, eta ara joan zen Patxi Burillo, zinegilea eta arkitektoa, eta, bueno, prozesuan zehar ateratzen proiektu bat, ez, film kolektibo bat egiteko, gaur egun urrotz, zakit, no? Zer den edo urrotzen gertatzen diren gauza batzuk isladatzeko, eta beraiek irudiak eta soinuak hartzeko, eta, bueno, hori, zakit, no? Prozesu zirkular bat bezala ulertuz, bueno, en fin, no? Hau zen, ateratzen eta egin zuten, garatu zuten proiektua. Baina, hortik, bapatean, ez dakit, propagulo batzuk ateraziren. Espero ez genitun gauza batzuk, bapatean, prozesuan zehar, bum, no? Eta bapatean eskola sartu zen prozesuan, no? Eta herriko eskola eta herriko laborari baten arteko proposamen bat,
pum, no? Atera zen, pelikula horren aparte, aparte ez, gero elkartu ziren bi ekimenak, baina ekimen berri hori bapatean agertu zen, eta gero beste ekimen bat, no? Pues venga, igual zineklub bat eginen dugu herrian, katapum, no? Eta bapatean bizpa hiru gauzak hasieran aurre ikusten ez zirenak, atera ziren eta, eta gertatu dira. Hori guretzat da azpimarratzeko zerbait, eta isladatzen digu prozesua ongi joan dela, Eta urten berdina ez, espero duzue. Espero, bai. Bai, hori, lehen esaten genuna pizkatez, gure, ezagik, espero duguna da hori, herrietan ja martxan edo dagon hori parte hartze hoi edo elkarlan hoi errotzea, sakontzea, Hori lortuko bagenu, oso pozik itzuliko ginateke etxea eta oso lasai, bai. Hori da niretzat eta guretzat helburu nagusiena, Bai, hori da. Gu horretarako gogotsu aritzen gea, ez dakit. Aldugun guztia egiten dugu horretarako, eta bai. Beno, hemen utziko dugu, mi esker gurekin egoteagatik eta zorte hon eta disfrutatu prozesua, ez? Bai, hori da, bai, mi esker. Mi esker. Aio. Aio. Orain, Iruñeko udalaren azken albisteak ikus ditzagun. Batetik, Iruñeko udala 5 musika talde gazteren entxeguak finantzatzen ari da aurten. Udal programarako aurre ikusitako 12.000 euroko partidaren 170%ak eskaerak babesten jarraituko du urriaren 10 arte. Bestetik, Iruña udara iritsi da energia komunitateak 4 auzotara zabalduta. Energia kontsumo iraunkorra eta hurbilekoa lortzeko Mendillorriko Kemendi komunitateak martxan jartzen lehenak, bere 110 bazkidentzako lehen batzar orokora egingo du ostegun honetan. Jarraituz, uztailaren batean, larunbatarekin, ordutegiak aldatuko dira udal zerbitzu batzuetan, San Ferminetan berezitasunekin, Zibibox sarean, liburutegi publikoetan, gazteriaren etxean, turismoa dinamizatzeko zentroetan edo berdintasun zerbitzuari lotutako proposamenetan du eragina. Eta amaitzeko, Kristina Ibarrola alkateak Michael Jobus Nafarroako Volkswageneko presidentea hartuko du. Bi agintariek mugikortasun elektrikoaren eta lantegiak Iruñarekin duen konpromisoaren inguruan hitz eginen dute. Beno, ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara. Oraingoan Patxo Telleria daukagu gurekin. Eta berak Kortxoaren dilema ikuskizun berriaren egilea eta aktorea da. Eta aurtengo azaroaren 15 eta 16 Bilboko Arriaga Antzokian estreinatuko dute, ez? Obra. Bai, hala da. Hori da. Hasteko zergatik erabaki zenuen titulu hau? Bueno, urrundik edo kanpotik begiratuta nahiko titulo zelebrea ematen du. Bueno, nik uste dut deigarria dela eta azken finean hori ere bilatzen dugu, izenburu bat bilatzen dugunean, deigarria izatea eta jendearen ikusmina eta jakimina sortzea, ez? Baina, antzezlana ikusten denean argi eta garbi ulertzen da izenburuaren jatorria, ez? Protagonista berez antagonistak esaten dio protagonistari momentu batean bera kortxo bat dela, sekula ondolatzen ez dena, da biziraule bat, ez? Eta edozerren gainetik pasatzeko gauza da, aurrera ateratzeko eta bizirik irauteko, ez da, arrakasta bidean irauteko, ez?
Eta antzeslanean hain zuzen ere, antzeslanen planteamentua da, pertsonaje horri, kortxo honi, dilema latz bat planteatzen zaiola. Eta, sartuko nara nahi duzu antzeslanaren muinean, baina kortxoa da pertsonajea eta dilema da antzeslanean proposatzen den konfliktua. Eta tituluarekin bat egiten du ez, obraren poster hau edo ez dakit nola deitu, agertzen dela pertsona bat kortxoan eserita, ez? Bai, kartelaren egileari oso iradokorra iruditu zitzaion izenburua eta irudi hori proposatu zigun eta nahiko ondo islatzen du pertsonaje protagonista horren egoera eta kinkalarria, ez? Eta obrari begira ze generotan finkatuko zenuke? Gaur egun oso zaila da generotan sailkatzea antzeslanak bakizu, mugak oso apurtuta daude aspalditik eta honerako nik uste dut, ez? Nik esango nuke orokorrean thriller bat bestela kalifikatu daitekeela, azkenean bi pertsona eta barruko historioa da, ez da, baina pertsonaje biren arteko talka da eta thriller bada zentzu askotan, arazo politiko, etiko, pertsonal bat jokoan sartzen delako eta antzeslanean zehar milaka bira daude, milaka ezuzte, hasiera batean ematen duena sekula ez da gero gertatzen dena. Zentzu batean thriller detektibesko baten itxura izan dezake, baina eta zentzu horretan thriller ez dela kalifikatuko genuke ez, baina gertatzen dena da historia bira asko ematen dituela eta abia puntua nahiko komedia da, ematen du komediazko antzeslan baten aurrean gaudela. Batzutan, hori idatzi nuenean ez nuen horrela senditu, baina antzesten hasi garenean, ensaiatzen hasi garenean konturatzen naiz, lehenengo parte horrek zerikusi edo antza handia daukala esate baterako beste biren arteko pelikula eta antzeslan askorekin, esate baterako La cena de los idiotas antzeslana eta pelikula izan zena, hasieran hori ematen du, ez? Bigarren partean historio detektibesko bat bezala bilakatzen da, eta hirugarren partean bukatzen denean, maskara guztiak kanpora geratzen direnean, kontu pertsonalak eta kontu apurtutako harreman baten auziak ere ateratzen dira. Orduan, transizio asko daude, hala ere antzeslanaren kontzeptua eta koherentzia ez da inoiz eteten, oso koherentea da hasiera batetik bukaerara, baina ez ustez beterik dago, pertsonajeak itxura aldatzen dira, pertsonajeak nortasunez aldatzen dira, ez dut esanduko orain zergatik, baina hori asko ateratzea litzateke, ez? Baina, planteamentua, antzeslanaren planteamentua ez diazu galdetu, baina nik erantzungo dizut. Abia puntua, kontatu daiteke bakarraz, bestea hobe da zuzenean ikustea, ez? Planteamentua da, irakasle zahar bat, irakasle unibertsitateko irakasle adineko bat, 70 urte, beti oso progresista izan dena, progresiaren ikur bat izan dena, referente bat izan da ezker politikoan. Beti agertu da azkeneko urteotan Amancio Ortegak egin zituen donazio batzuen kontra, hau da, Amancio Ortegak, ez da aipatzen bere izena, baina handiki aberats batek nola subentzionatu edo ordaindu edo oparitu dizkio osasun zerbitzu, osasun publikoari osasun ekipamenduak minbizia tratatzeko 300 milioi euro gastatu zituen aberats horrek horretan, ez? Hori oso laudatua izan zen, ekintza filantropiko bezala, baina jende asko, batez ere ezkerretik, hori salatu zuten, eta hori adierazi zuten, hori iruzur bat dela, thrilleroren joku bat, behar diren zergak ez ordaintzagatik egiten zen trikimailu, ez? Eta haien artean, irakasle hau gailendu da protesta honetan. Baina, azkeneko hilabetetan hilalabeziko kantzer bat detektatu diote eta proposatu diote kirofano horietako batean tratatua izateko, ez?
Eta hori iritzi publikora pasatu da, eta iritzi publikoa eskean dabil, ea irakasleak zer egingo duen, ez? Tratamentua onartu, bustanak artean sartu eta errenditu, amore eman, eta handiki bere etxaila den handiki horren eskaintza hori onartu, hala bere idealari leiala izan, tratamentuari ukatzea eta honen bestez hiltzea. Eta hori da, momentu antzezlan hasten denean, irakasleak prestatzen ari da telebista horrean, hau bezalako Skype batean, prime timeko teleberri batean, azalduko duelako publikoki zein izan den bere erabakia. Eta une horretan antzezlan edo elkarrizketa hori prestatzen ari denean, agertzen da, eskenatokian, ustekabean, ikasle ohi bat. Bera, baina apur bat gazteagoa, eta hor hasten da ekintza, ez? Eta ustez hitzaurre bat sinatu behar diolako edo berak idatzitako liburu baten hitzaurrea idazteko proposatu nahi diolako, ustez, gero ikusiko dugu, gauzak hori bezala beste gauza asko ez dira duten bezalakoak, eta, en fin, hor hasten da garatzen thriller, politiko, etiko, pertsonalau, komedia eta dramaekin nahaztuta dago. Eta nondik datorri ideia hau? Nola sortu zenuen istorio hau? Bueno, ni barengoen materiala biltzen berez oso desberdina izango zen antzezlan baterako, honekin bat ere zerikusirik ez dukana, baina, bueno, bai landu nahi nuen, eta, bueno, oraindik ere proiektu horrekin bueltaka nabil, ez dute baztertu. Munduan sortzen ari den talka ikaragarria, aberatsak gero eta aberatsago eta pobrea gero eta pobreago bilakatzen ari den prozesu hau duela 40 urte baino gehiago hasi zana eta geroz eta gehiago sakontzen ari dena, eta hainbat ondorio dakartzena, besteak beste, nire ustez populismo, eskumako populismoen gorakada eta hainbeste gizarteak jasaten ari den hainbeste gaitzen artean, horien arteko asko interesatzen zitzaidan niri zergen kontua, zerga politikoen kontua, oso nabarmena ikusten da aberatsei kentzen zaien dirua geroz eta murritzagoa dela, geroz eta gutxiago kentzen zaie, eta geroz eta gehiago eskatzen zaio erdiko klaseari eta langile klaseari gehiago estutzen zaiola zergekin, ez. Eta lan horien artean, bazegoen ez den ere, Amantzio Ortegaren adibidea, 300 milioi ematea osasun publikoari eta hori laudatua izatea, konturatu gabe legea bete, zorrotzki bete beharko balu 3 milioi ez, igual 3.000 edo 30.000 milioi euro ordaindu beharko zituela, besteok ordaintzen ditugun moduan ordainduko bagenu eta fontaneria fiskala erabiltzea hain erreza ez balitz, ez. Orduan, anekdota hori geroz eta pisu handiago hartzen hasi zen nire buruan, eta erabaki nuen historia bat zentratu nahi nuela konflikto horrekin, ez. Gertatzen dena da, konflikto hori azkenean, disparadero bat bihurtu dela, eta gero konturatu naiz, gehiago tratatu nahi nuela antzezlan honetan irakasle honen, hau da, zenbateraino kapaz garen gure idealei eusteko eta edo gure idealak nola moldatzen diren gure zirkustantzien arabera, nola beti garen kapaz eritziz aldatzeko, ikuspuntuz aldatzeko, eta beti gara kapaz aldaketa horiek justifikatzeko eta esplikazio bat emateko, arrazoi bat emateko, ez. Azken finean, irakasle hori honek kontuak eskatzera dator, irakasleari kontuak eskatzera dator, ze badakiz esango duen, badaki zein den, badaki susmatzen du ezagutzen duelako, kortxo bat delako, azkenean irakaslean, badaki onartuko duela proposamen hori, ez.
Eta orduan, dilemaren aurrean planteatzen, kokatzen da, hain zuzen ere, irakaslea. Eta zergatik erabaki zenuen obra hau euskaraz idaztea eta antzeztea, eta ez gazteleraz, edo beste hizkuntza baten? Beste hizkuntza baten ez naiz. Bakarrik, ez dakit ingeles ez naiz inoiz saiatu. Gu tartean konpainian badakagu politika nahiko garbia hizkuntzaren kontuarekin. Guk antzezlan asko soilik euskaraz antzezten ditugu, beste batzuk euskaraz eta erderaz, kasu honetan euskaraz eta erderaz ere egingo dugu. Gertatzen da erderazko bertsioa beranduago aterako dugula. Guk estrenatu eta atera eta sortu, euskaraz sortu nahi dugulako, ondare bat utzi nahi dugulako euskal antzerkian eta euskal kulturaren barruan, ondare hori azkenean produzio propio hauek dira, hutsetik sortzen ditugun historia, guk ez dugu inoiz moldaketarik egiten, edo ez du kanpoko antzeslan bat hartzen egokitzeko edo tabladatzeko, guk gure produktuak hutsetik sortzen ditugu, nik uste dut hori, guretzako, gure aberastasun horietako bada, guk hori eskaintzen diogu gizarteari eta kulturari. Dena den, hau datorren urtean, hau ez dugu aipatu, baina antzestu nik eta Mikel Martinez eta biok antzesten dugu, zuzendu Mireia Gabilondok zuzenduko du, eszenografia Fernando Barboesena da, tartean produzioa da. Eta datorren urtean, gutxi gora bera, prozesu bera egingo dugu, baina gaztelaniaz, kasu horretan, eta taulan egongo gara, Ramon Barea eta biok. Eta nola aukeratu zenuten edo zenuen fitxa artistikoa hau? Zergatik zu aktore gisa, zergatik zuzendari hau? Gure ohiko zuzendaria tarteanen Jokin Oregi da, baina egutegiaren kontuengatik aspalditik bagenekien antzezlan honetan berak ezingo zuela parte hartu, beste proiektu bat egin koinzidentzen ziolako. Eta orduan, ikusi genuen, hori neurri batean putada txiki bat zela, baina beste aldetik ematen zigun aukera arnaz berria ekartzeko eta aurpegi berriak sartzeko konpainian. Eta berehala niri burura etorri, nik Mireia Gabilondorekin lan asko egiten dut, gauza askotan koinziditu dugu, proiektu askotan, eta oso interesgarria iruditzen zait berak daukan zuzentzeko modua. Batez ere hau izan da pertsonaien antzezlan bat, eta kasu honetan zuzendaritzak ez dauka hainbeste zerikusirik espazioaren disposizioarekin edo irudi estetiko jakina horrek badu bere garrantzia, baina garrantzitsuena kasu honetan argi eta garbi pertsonaien arteko harremana antzestea da. Interpretazioa, historia ondo ulertzea eta historia hori horretan pertsonajeak asmatzea nola kontatu eta ze estiloarekin kontatu. Eta nik uste dut Mireia oso garbi niretan berak errez egin zezakela eta berarentzat oso aproposa dela historia hau, ez? Eta lehenkoa, Mikel eta biok konpainian, azkenean, nik hau idatzi nuenean, adinak ere kokatu nituenean, gure etxean daukagun materialekin kontatzen genuen, hau da, ez genuen bi nerabe jarri eskenatokian, edade bateko pertsona jarri nik genituen, eskenatokian inzuzten ere, hori garelako ez. Eta gero oso erreza sortu zen ordezkatzea, Mikelek gaztelaniaz ez zuen egin behar, beste aktore bate hautatu genuen, eta Ramon Barea oso egokia zen irakaslearen paper hori egiteko. Eta nola da zure obra propio batean antzestea? Ez dakit 15 aldietan gertatu ez dakit edo gehiagotan antzeslan bat idaztea nik eta gero antzesle bezala egotea. Azken finean nire konpainerako idazten ditudan antzeslanak
tartean, baina lehenago ere bai beste konpainia batzuetan parte hartu duen beste konpainietan, antzerlan pilo bat idatzi dut eta antzerlan horietako askotan parte hartu dut aktore bezala. Bueno, abantailen artean testu errezago ikasten dudala, idatzi dudalako eta errezago egiten zait burura sartzea. Eta dena den gero, pixka bat deskonektatu behar duzu, aktore bezala zaudenean oso erreza da, oso erreza da tentazioa egile bezala ere ikuspuntua ematearena, ez? Baina ulertu behar duzu, eta hori denborarekin ikasten da, antzesten ari zarenean, antzesten eman behar duzu, indar guztia, ahaztu zuk testu hori idatzi duzula, zuzendariak zerbait kolokan edo dutatan jartzen badu, edo beste ikuspuntu bat proposatzen badu, ikasi behar duzu entzuten eta ulertzen zergatik, ez? Askotan, kanpoko begirada batek, zuk ikusi ez dituzun gauza asko ikustera laguntzen dizu, eta ez dena, jakina, batzutan, nik konbentzitu dezaket zuzendaria, baina beste askotan zuzendera konbentzitu lau beste ikutu bat emateko, edo personajeari beste gehigarri honi emateko, edo hau kentzeko, en fin, hori apaltasun hori ikasi behar da. Eta nor da protagonista, zu edo Mikel? Biak parte hartzea oso antzekoa da, esan dut kopuru indarra hasieratik biok gaude estenan eta biok eta. Ikuspuntu dramatiko batetik argi dago, bera dela protagonista eta ni antagonista, osea, bera irakasle zaharra eta ni ikasle ez hain zaharra, apur bat gazteagoa. Bera da protagonista eta ni antagonista. Parte hartzea eta eragina antzeslanean oso antzekoa da biona, ez? Osea, nahiko parekatua daude indarrak kasu honetan. Hasiera batean behar bada batuta nik eramaten dut, osea, ikasleak eramaten du, momentu batetik aurrera batuta bera eramaten du, nahiko orekatua dago zentzu horretan. Eta zein da zuen targeta edo publiko objektibo, hau da, nork espero duzue antzeslana ikustea? Bueno, euskarazko antzerkia egiten dugunok badakigu gure targeta, gure ikusle potentziala ezin dela oso espezifikoa izan, ez? Hasteko, geure ikusle potentziala, euskaraz dakien ikusle kopurua, jakina gaztelaniazkoa, baina asko murritzagoa da. Emagun 500.000 ikusle potentzial badaukagula, erderaz egingo bagenu, bakiko genuke 40.000, edo gantzeko zerbait ez. Orduan, ezin duzu gehiegi murriztu estiloz eta hau da. Eta gainera batzutan egiten dugu, hain ausartan gara egiten dugula ez. Kasu honetan, nik esango nuke ez dela aurrentzako, eta hori kenduta, handik aurrera antzerkia gustatzen zaion edozeinentzat. Kasu honetan, batez ere, istorio interesgarriak, istorio potenteak eta istorio ziraragarriak eta ikustea eta entzutea gustoko duenak, horrek ez dakago dudorik horrek izugarri gozatuko duela antzeslan honekin hasieratik bukaeraraino, ez? Azken finean antzerkia gustatzen zaion edozeinek, edozeinentzako egina dago. Ez da, nola esan, formaz eta ez da tradizionala, baina ez da ere, nola esan, eta bat post-teatrala edo antidramatikoa esan eduten. Zentzu horretan, esparru, izango nuke antzeslan moderno badela, baina ez esperimentala, zentzu horretan ez. Hori galdetu behar nizunea, berritzailea dela esango zenuke edo jorratzen dituzun gaiak berritzaileak diren? Kasu honetan, antzeslan
antzeslan batzuk lan pilo bat egin ditugu gure historian zehar, eta horietako batzuk nahiko eraberritzaileak izan dira, esperimentalak, edo bide berriak jorratu nahi genituen horrekin. Kasu honetan, ez da izan gure asmoa espezifikoki, estetikoki edo kontzeptualki berritzaileak izatea, ez da izan gure asmoa. Gure asmoa izan da historio berri bat kontatzea. Eta historio zentzu horretan esan liteke baduela klasikotik zeo zer, esan dute, klasikotzat jotzen badugu istorioak kontatzea, eta historio hau da bilakaera logikoa daukaten istorioak kontatzea, ez? Hau da, antzerki klasikoa desberdintzen badugu antzerki post-dramatikotik, kasu honetan izango, hau argi eta garbi ez da antzerki post-dramatikoa, modernoa da, baina ez da post-dramatikoa, eta gure asmoa ez da izan kasu honetan proposamen kontzeptualki proposamen berritzailerik egitea. Ez kasu honetan zentratu gara istorio sakon, sendo eta interesgarri bat kontatzea. Azken finean, antz gehiago zestak esate baterako normalean pelikula bateko proposamen batekin. Normalean pelikulak gehienetan ez dute jorratzen esperimentazioaren bidea, baina pelikula baten indarra askotan gehienetan datza historioa interesgarri, historio lazgarria izatean, historio txunditzen gaituen edo zerbait kontatzen, edo zerbait kolokan jartzen digun historio bat kontatzen. Eta hori da kasu honetan antzerkia, baina kasu honetan hau izan da gure asmoa. Eta zenbaten saio egin dituzue, jada? Bueno, oraindik lasai gabiltz, estrenoa urrian da, baina, azaroan, baina hala ere saiatzen nahi dugu prestatu aurretiaz, eta gero azkeneko asteetan ikutu azkeneko txanpa egitea, ez? Egon gara 2 asteetan saiatzen, montatuta dago oinarria, eta orain uztailean hilabete osora emango dugu ensaiotan, eta nik uztailaren bukaerarako esan liteke bukatua egongo dela prozesua, ez? Eta bakarrik utziko dugu, udazkenerako utziko dugu, dena reposatuta dagoenean berriro hartzea, eta azkeneko txanpa egitea prestatuta egoteko estrenaldirako. Eta zergatik erabaki zenuten Arriagan estreinaldia egitea? Bueno, ez da guk erabaki duguna, gu Bilboko konpainia bagara, gure estrenatzeko esparru naturala aspaldi batean Arriaga da, Arriagara joan ginen, normala den bezala, eta onartu zuten antzeslan falbaratzea, eta asko eskertzen diegu, baina nahiko normala da. Ez zen erabaki bat, nahiko prozesu naturala da. Ez Bilboko konpainia batek Arriagan estrenatzea, normala da, normaltzat jo daiteke. Eta non gehiago antzeztuko duzue? Bueno, nik orain badakit urrian, badakago 15 emanaldia lotuta eta gero gehiago ateako dira, momentu atan nik buruan ez dazkat, baina edozeinek nahi duenak besterik ez dauka sartzea tartean.com web horrian sartu, tartean.com, eta hor agertuko da egutegi kompletoa tokiekin eta ordutegiekin eta hor. Eta harrera ona izanen duela espero duzue edo ze espektatibak dituzue? Ez, sekulako porrot eta frakaso bat izatea espero. Bai, ez? Bai, ez. Hombre, antzeslan bat sortzen duzunean, ez duzu besterik espero, arrakasta izatea, eta gainera nik konfiantza daukat, egia esan, konfiantza handia daukat proiekturik. Ez dute sendoa izan da. Mila esker, Patxo, gurekin egoteagatik, eta kortxoaren dilema hau animatzen dugu jendea ikustera joatea, ez? Hainbat herrietan eta hirietan egongo zaretelako, eta zorte on abentura berri honetan. Mila esker. Mila esker zuri. Agur. Agur.
Mila esker gurekin beste egun batez hemen egoteagatik eta bihar berriro ere elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.